Zarautzen bada historia luzeko okupa mugimendu bat. Eta nik ez dut bat ere gogok. Okupazio mugimendu honek iragan oso ilun eta violentoa du. Beldurra ematera nokoa. Oraindik ere kolore ilunez jantzita ibiltzen dira beti. Herrian ez ditu ia inork maite. Ez ditu ia inork nahi ondoan. Parrandetan eta horrela ezin zaie ezer esan. Begira geratzen bazara gaizki, begira geratu zarelako. Eta begira geratzen ez bazara ere, gaizk erdeinatu egin dituzulako. Ez dago hauekin asmatzerik. Eta zuek ez dakit, baina nik ikusi izan ditut peajea ordaindu gabe pasatzen. Nahi duten tokian aparkatzen dute espaloi gainean eta horrela. Badakizue nortaz ari naizen, ezta? Denok ezagutzen ditugu indar okupatzaile hauek. Zarautzen adibidez etxe eta eskola artean gotortzen dira. Todo por la patria eta piper botoa goiburu. Eta nik behingoagatik eskatuko nieke hainbeste urtetako okupazioa usteko. Herrian espazio beharra handia baita. Gustura hartuko luke bloke horretako aurreneko pisu osoa adibidez, herriko beste okupazio mugimendu batek. Herriari hainbeste kultura, maitasun eta arraio eman dizkion putzuzulok. Mila etxe bizitza egin behar dituztela eta laister eraistekoa komen direlako gure amets fabrika. Bigarrenean, negu etxea zabalduko genuke berriro. Ikusita berriz irikitzeko borondaterik ez dagoela bat ere. Edukiko lukete emakumeek ere etxe bat, pisu bat. Eta noski, ez litzateke faltako azkeneko pisuan kafetegi bat. Kriston biztegin. Bueno ez, kafetegi bat bakarrik ez. Zerbait kontzeptualagoa. Kafetegi, ardotegi, pelukeri bat. Dena bat. Dena fusion, fashion, bread and more. Zarautzen herri izaerari eusteko ezinbesteko bihurtu baitira horrelakoak. Eta noski kuarteleko zaintza kamara super zehatzak erabiliko genituzke euskal youtuber olde berria sortzeko. Arraio irratiak Radio Mariaren uginak okupatzen dituen bitartean. Eta argi dago, kuartelean aurkitzen ditugun armak rotondak dekoratzeko erabiliko genituzke kanoi zaharren ondoan. Eta bainerak, bainatzeko bakarrik erabili. Bueno, seguru nago, zurire okurrituko zitzaizula beste ideiaren bat. Ba, bota lasai eta idatzi hemen behean bururatu zeizun hori. Eta proposamenarekin ados bazaude. Eman like, share, edo jarrai nazazu. Eta jarri iezeezu doinua zortziko txiki honi. Blah!